Kaixo, ni Nortzu Nuñez naiz, Baiona Hortz Klinikako arduraduna. 2004tik jardun gara zerbitzua euskeraz emateko pausoak ematen. Gaur egun gure lantaldea 100% euskalduna da eta zerbitzuaz gain hornitzaileekin, hornitzaile batzuekin, bankuekin, Eusko Jaurlaritzarekin, udalarekin ditugun harremanak ere euskaraz egiten ditugu. Gainera, ikaskuntza duala euskaraz eskaintzeko prest gaude eta praktiketan izan ditugun ikasle guztiak beti izan dira euskaldunak. Zerbitzu honena eskaintzen saiatzeaz gainera, Gasteizen euskarak behar duen lekua zaintzen saiatzen gara gure eskuetan dauden baliabide guztiak erabiliz. Eskerrak eman nahi dizkiot hemendik, Einko Merri gure lana kontutan izateagatik. Mila esker.